kilometrotako ibide horretan, toki ikusgarria zaude korrikalari guzti hauek ikusteko pasatzen, beraz, guztiei animatzen zaituztegu, bertaratu zaitezete, ikusi dezazuen bertatik bertara, korrikalari hauek ahalegina. Munduari erakutsi nahian, Arrastaka mendi taldea martxan jarri zen. 1.000 eta Goierriko bi handiak proben lehen edizioa dugu. Gogortasuna ziurtatuta dago, baita edertasuna ere. Zaila eta gogorra bezain polita da korrikalariek egin behar duten ibilbidea. Irtera marraren atzetik zaudetenentzat, lasterketa oparia da. Hilabetetan egindako lanaren emaitza. Prestaketa zorrotza izan da. Zenbait egunetan egindako entrenamenduak, gogorrak eta luzeak. Proba hauek duten erakarpen bereziarengatik zaudete agian hemen. Erronkak motibaturik. Zeuen burua probatu nahian. Goraldiak, makaldiak, horrelako ibilbide luzeetan denetik izaten da. 1.000 eta Goierriko biak eskualdetako berotasunarekin jantzi behar ditugu eta gu ere mendira igo. Lasterkariek gure animoak, babesa, txaloak benetan eskertzen dituzte. Arrastaka mendi taldeak antolatu duen mendi lasterketa hau arrakastaz buka dezazuela. Gure aldetik, bon chance, goza dezazuela lasterketaz, ánimo. Bien, corredores, no nos queda nada más que añadir. Quedan ya cerca de 8 minutos. Os deseamos muchísima suerte a todos. Korrikalariok, sorte guzti-guztioi, erne eta kontuz ibili, badakigu erritmo desberdinak eramango dituzuela, garrantzitsuena hemen, tentuz eta argi jokatzea da.